Nunguadan galdetuta, ez da berri bakarrakin lotzen bere burua. Aretxabaletan jaio zan eta bertan bizi da gaur egun be. Baina oso gertukua duko eskoitza be, bertan hasitxakoa da neurri handi baten be. Leinstar moduan aurkezten da bere burua. Arrasate musikalen eskola jaso ondoren, Gasteizko Jesus Guridi kontserbatorioan lehenengo eta Bartzelonako esmuken ezi eta trebatutakoa. Musikari profesionala da hortaz, nahiz eta irakasle lanetan be badabilen. Alde ezberdin asko ditu Eñauzu Bizarreta Mendieta, Triggerrek, eta hala ditu bere instrumentua dan txeluak be. Argitaratu berri dauen Poliedro volumen bat diskuan eta izen bereko liburuan erakusten dauen moduan. Zenbat aurpegi ditu, txeluak? Ba, ez da, nauke jakingo zenbaki konkretu bat esaten. Oingontan 19 topaitxut, baina oingoz ezagutza horrek mugarik ez daukela esango nauke. Momentuz 19 orduan, eta hiru aldetatik begiratuta entxuzue horrek, aurretiko bista esateko? Bai, bistaka banatu dut poliedro hau, bueno, zentzu zientifiko bat marrazketa teknikokoa emuteko. Eta aurretiko bista da hori, zuzena, parez pare topetan dena entzuliakin, eta oso definirua, kolore gorrikua eta erpin zorrotzekoa. Zergatik gorrixa? Ba, bueno, klase amorru handixa aukelako, horregatik gorrixa, eta zuzena. Albotiko bista? Bueno, horre gure izen dut lantzia kolektibua, talde txikitsua, trio formatukoa, eta horrei engranajiak sartu dutzat eta baltza. Apur bat anarkismoakin lotutako kolore hori sartzeko. Eta horrek beste batzukin jotxuzu. Bai, Kiku eta Jokin. Zeintzuk dira horrek? Ba, bueno, lagun txelista batzuk birien ezaututako jentia, eta, bueno, eurape formakuntza klasikuen ibilitzakoak, baina gaur egun bideo barrixetan sartuta zenak. Eta zuzenien gero lagun izaten txuzunak? Bai, hori da. Bata alde baten da bestien. Dantzari bat bai egoten da? Bai, Amaiur, hori birien ezautu nahuen eta goitiko biztarako, zuzenekuetarako laguna proposa pentsau jaten, zela baitz representazio oso bat emuteko eta disiplina anitzeko ikuskizun bat eskaintzeko. Zoko aipatu dozu, goitiko bizta, hori da hirugarren bizta. Bai, goitiko bizta azken pedalak sartzen di jokuen, eta goitxik ikusiko hau moruen pedal bakotxa zelan akzionetan dan eta bueno, goitxik, izen leke goitxik ikusitza ero gora begira, azkenien askoz edonisti haua, ja disfruterako tarte gisa hau eta dantzagarri haua, psikodeliko haua. Eta ze kolore? Hotzak. Hotzak. Bai, azula, berdia, moraua, bai. Zuparpegi asko dituzu, musikari moruan, zangure dut batetik, kontserbatorioko ikaslia ez, egin dituzulako ikasketak, eta eraberian lokalekua edo kalekua be basala, buta estrintaldiak intzajabitz adibidez. Bai, nik uste musikari oso bat izeteko birien malgutasun eukibiozula, moldatzeko bizitzea eskaintzen dutzun esparru ezberdinetara. Eta hortan be birien ikesten, bakarkakuen, gero taldeko formatuen be bestelako rol batzuk hartzen, eta gero bestela urte dien proiektuetara moldatzen. Zenbait moten dau, kontserbatorioan dauzenak, ero kontserbatoriotik urteten debenak, zuzenien orkesta batera fan behar diela, eta bai, hori bada, bide bat, eta bideo ona, baina ez bakarra, ezta? Bai, asko horta bideratuta, baina gero gisa realitatea oso diferentia dela. Azken ez da horren beste eskaintza orkestan ibiltzeko instrumentista moruen, eta hortan topeta itxuzu bide barrixak, ero bestelako bide batzutan sartzen zara, normalien hezkuntzara bideratutakoak.
Ez dakit, baina zuk bakarrik orkestan ikusten dozune zeure gure guztu, eta buruko inmun batzuk horretxek emundutzula, eta akaso, ez dakit hanka sartzen bote barkatu, poliedroa volumen bat, hau, hortitxik dator, buruko min horritetik. Bai, bueno, azkenean dau jente bat, oin artean komodo egon dana eta privilegio horreitxan bizi zen dana, eta ez daula hori galtzei gure. Eta, bueno, horti sortu zen apur bat lan hau, eta, bueno, bestelako bira batzuk zabaldu guran, eta jentia eskaini guran bebai hasierako pausu horrek. Eskartu indotzu ez da, askoke gainera? Bai, azkenean jentiak esan da, jakin hau olako biriak azela 18 urtekin ero, bestelako norantza bat hartuko nauken nire ibilbidien. Niri be paso izen jatori, baina, bueno, jokan norantzia denporaz bideratu nagoen, eta ez dara sekula berandu bez, baina... Eta bai, jentia gustora hartzen da, beti itxitxa toki batzutan, ez da izer, da bestelako formatu batzuk eta jakintza barrizak eta lan gustora hartzen ditu jentiak. Eskuragarri diskua, baina liburu bai, bixak bat adoz. Bai, azkenean esango nauke diskua dela islada bat, ez? Liburuan plasmeta itxut diskuen agertzen dien partitura hanak, rekurso teknikoanen argibideak, baina baitza ideiak, ez? Estetika moruen zailkatu lekenak. Eta bai, nik uste elkarren eskutik doezela bixak. 19 alde esan du, guk alde bat behintzat, ontsa zuzenien ikusiko dugu. Hori da. Ulertzen dut aurretiko bista izango dala. Bai, aurretiko bista. Bai, goitiko bista bakarkakoa, baina hori pedala sartzen dio jokuen, gaurkuen aurretiko bistako erreaiz. Zer dira, segure dozu, zelakoa da, pieza hori? Bueno, estone roiua esango nuke daukela, eta hori, parien kabroi bat ikuste duzu erreten da biela, eta geraketa kontempletan edertasun hori zelan urten dien txispa, poliki, garrak zelan bihurtzen den gero eta potolu hauak, eta hori zeutzez gukaran erreaiz. Eñozu Bizarreta Mendieta Trigger, eskerrik asko. Bai, zegoi. Plazerra.